Jackson, egunero bezala, etxetik atera zen, zaborran zeduen paperak birziklatzera. Zer moduz, Michael! Zer moduz, Jackson! Zenbat denbora! Zer moduz, akitxupakua! Oso ondo, nora zoaz? Hemen, paperak zeuden nire etxean eta birziklatzera, no? Oso ondo! Munduan gehiago birziklatu behar da, bestela mundu osoa suntzituko dugu. Bai. Bai, Hey. nora zaren nora zoazte zuek? Ba, puelta bat emateu. Nirekin, Baina... nirekin, zatozte. Bai, Ah, bai, venga, vale. bai. Guazen, Bai, guazen lagunok? Guazen. Eta zer moduz, Joder, Michael? Oso ondo! Bai, eta... Bai. Ikatxupakua? Ba, oso ondo. Eta Bai, zuk bai. eskolan? Ba, zazpi penko. Joder. Hori da, Eta zu? ikasi eta Eta zu? nik bi. Ah, bueno. Eta... Zuek birziklatzen duzue. Ni bai, goizean eraman ditut nire zaborran zuten paperak birziklatzera. Bai, Ondo. eta zu? No. Eta zu? Nik ez. Demontre! Nola ez! Mundua suntzitu egingo da ez badugu birziklatzen. Zuk badakizu! Zenbat! Zuaitz! Zuntzitu egiten dira! Papera hau egiteko! Demontre! Bagoaz! Zure etxera erreziklatzera! Bagoaz! Bagoaz, demontre! Hauen die! Ai, Michael. Eta begira ere erreziklatu behar da. Abai! Nahi duzu begira ere erreziklatu. Bai! Bai, Donostian gehiago birziklatu egin behar da. Eta, Bai! zabortegi... Eta, zabortegi gehiago jarri behar dituzte. Bai. Birziklatzeko. Bai, gutxi dago! Bai. Ai, Nik... Zure... Ados nago, hombre! Ados nago, hombre! venga. Guazen bai, erreziklatzera. Bai, Begira. Zenbat kartoi. Zenbat? Zenbat. Bai. Mundua... Venga. Eta zuk. Bota. Eta zuk. Michael, ez duzu. Beti berdea erabiltzen, beti. Hori ez da. Berdea. Hai. Urdina baizik, demontre! Ja. Joder! Zer moduz? Nago. Ze ondo nago, birziklatzen duenean. Ai, ze ondo sentitzen naiz, birziklatzen duenean. Oso ondo! ¿Cómo se dice? Ni, orain, hobeto sentitzen naiz. Mira, begira! Zurekin ados nago. Begira, zer dago! Begira! Txupa bat! Zer dago, demontre! Me cago en Dios! Beno. Artik aurrera, Michael birziklatzera joan zen egun bat eta bestea. Oso ondo zegoen bere bizitzarekin. Eta aske sentitzen zen. Birziklatzea ona da. Eta zure lagunei eta zure seme eta arrebei laguntzen duzue. Birziklatu mesedez. Eta hor dago mutiko gaizto bat. Hau ez du erreziklatzen. Eta horregatik hain feotxoa da. Agur!